Ezkerreko hanka aurrea. Eskuinekoa ezkerrekoaren parera. Ezkerrekoarekin eskuina ikutu. Eskuinekoa atzera eraman, ezkerrekoa atzera eraman, eskuinekoaren ondora. Dantza polita da. Polita eta iraultzailea, bai. Baina joa, a ber, eh? Uf, oso zaila da, eh? Ea, berriro hasiko naiz. Kaixo lagunak, eguerdi on eta Marina Landa, ongi etorri. Zer Eskerrik asko, moduz? Joseba, kaixo. Eskerrik asko zuri etortzeagatik. Hemen ari nintzen, hemen pasuak idatzita eta dantza itia zaila da, ezta? Egia esan, mesedez. Bueno, pixkat zaila bai, baina Ondo itia. Ondo itea? Zer da ondo itea? Ah, hoi beste gako bat izango zan, bai. Bueno, eta dantza iraultzailea al da. Ba, nik uste dut baietz, ez azkenean gorputza askatzea, ondo pasatzea, espazioa gureganatzea, hori iraultzailea kontsideratu daiteke. Ongi, bueno, vale. Teoria ikasten ari naiz, gero praktikan jarri behar dut, hori beste gako bat dala, eh? Bueno, Marina Landa, Haria taldetikan dator, ezta? Bai. Egon zinan, lehendabiziko diskakin. Bai, duela 2 urte. Ta, bigarren atea dala betikan ordun, ezta? Bai, atera berri eta ba, hemen zurekin kozinatzen aritzeko prest. Bikain, ba, irrikitan gaude, gaina gitarra eta guzti etorri zea, hoi asko gustatzen zaigu guri hemen. Eta egingo deuna da arroza bat, atakin, ontxo perretxiko eta gauza batzuk bai botako dizkiogu, eta aldi berian, ba, irrikitan gaude, ba, zure kantu berriak entzuteko, ezta? Primeran, bai, ni gogo zurekin aritzeko hemen, osea que Ba, eskerrik asko Marina, eta mila esker zuei ere bai. Oraintxe gaude hemen sukaldean eta kantuan. Bueno, lagunak eta Marina, garatuko dizuet pausuz pausu, ba nondik noa ibiliko gean arroza egiteko garaian, bale? Bueno, hemen dakau ata konfitatua. Zer da ata konfitatua? Badakizu zer dan, ez da? Bai, Ez? bai, Nola bai. egiten duen? Behaiek egiten duena da, beitu, ata konfita gaina holako xamurra da eta holako goxua da, zeatikan atak koipe asko ukitzeu, koipe hori dena urtutzen due, eta egiten duena da, iztarrak koipe horren barruan goxatu. Zu baxuan, konfitatu lasai lasai, eta gelditzea xamur xamurra eta kiston zaporekin. Eta honekin ingo deuna da, azaletikan emango jau sartai batian egurra pixkat, berotukoa, horko zukuak eta koipiak ere bai ateako dia aterako deu, baina gero ingo deuna da haragi horren mamila atea. Eta mami hori erabiliko deu arrozantzako. Baina ja, koipetxo hori dakaun leku hortan, ingo deuna da, mollejatxo hauek bota. Mollejak ere bai, ja sukaldauta etortzen dira, eh? Baina ingo deuna da moztu, txiki txiki, salteatu txiki bat eman, tipulina ere bai txikituta bota, bertara botako deu, hoi dena goxatzen jarriko deu, eta bertan ere bai ingo deuna da bota perretxikuak, hemen trompeta dazkaula, dakau ontxuak, ingo dugu lauki txikitan, bertara bota goxatu, eta hoi gutxi balitz, aberasten jarraituko deu. Tomatia botako deu raiauta bertara, murrizten utziko deu, gero tomate, ja frijitua botako deu bertara, eta tomate lehorra ere bai. Pixka goxatuko deu, eta hor ja arroza botako deu, lau buelta eman, eta bukaeran egin behar dana da, bota piperra hutsa. Osea, piperra hutsa lehenu botatzen badeu, gero erretzia daka, eta gero zapore txarrak ematen ditu. Bukaeran botatzen deu piperra hutsa, lau buelta eman, soja pixkat, eta salda. Eta ea goxatzen uzten dugu. Behin goxatuta da honian, ingo deuna da, perexil olio bat prestatu, o perexila pikatuta, gainetik bota kolore pixkat emateko, eta bukatzeko ontxo txapela bat utziko dugu hemen gordinikan, eta ontxo txapela fin-fina moztuko dugu, karpatxo bat bezala, eta gainetikan jarriko dugu arrozai. Ados? Ondo, primeran. Venga, balanian jarri behar gara. Ni joango naizena da, ate iztar hauek zutatik pasatzen, gero hau txikitzen, beitu, tomatia alde zu raiatzen jun. Eta hori ja urreuta uzten dugu horrela. Beitu, tomatia raiatzeko, erabiliko zu hauxe, bale? Bale. Ertaina dana. Eta egingo zuna da, labanakin ebaki, Erditikan, eta gero jun behar zea, bihatzakin kontuz ibili, ze handik moztu iteu. Hala, harrapautakoa, beste erdian, azala kanpoka ustezu, hola jutezu, eta azalakin gelditu arte, mami dan ateako jau, bale? Venga, hau zure kontu, eta esan dakoa, ni sartaia handi jateakoet, eta ia goxatzen jungo naiz. Bale, hemen txingo dugu arroza gaina, sartaia handi baten. Bakizue, paella baldin bakazue, ba hobeto, kazuela baldin bakazue ondo, eta sartaian, bai. Dana balekoa, importantia da generua eta denboa onak eman. Musikan bai, ez da? Bai, bai, bai. Tempoa batez ere. Denboa, hoi da. Bueno, ba hau esan da, mingaina ematen jarri berria, bale? Oso ondo. Bueno, hemen ibili gara, dantza, iraultza, iraultza, dantza, baki zure abestia, dantzaren iraultza deitzen da, ez da? Bai. Eta ze ritmo daka, barruaino sartzen horietakoa, eh? Bai, ba, pozten naiz hori entzuteaz. Jo, Hori, bai, gu bai pozte geala entzutian. Bueno, ingo deuna da bideoklipa ikusi eta segituan gaude bueltan. Dantzan jarri nahi dut nire egiar indar izar oro kolorezko neoien artean disfrutatu. Dantzan irarantza giltzan duena dena iraultzeko goitik behera eskuinetik ezkerrera bizi nahi dut. Iraultza hontan ezin bada aske astinduaka ez da nirea, ez da nirea, ez da. Kale hontan ezin badut beheraino mugitu popa goazen kalera batez beste edonora. Ai ama, Marina, ez, abesti ona. Eta ez zu koreografia ikasi, ara, Joseba. Berandugo, bale, idatzita eman ere kostatuko zait, eta denboa biharko dugu gaur sukaldatu ingo dugu eta gero gerokoa. Zer aldarrikatu nahi izan dezu honekin, zu beti hor zaude, zure kantuak beti dakate zerbait barrutikan, ez da? Bai, beti zerbait dakat, eta jo, ba, kanta honetan bi gauza edo. Bueno, alde batetik dator, ze nik txikitan baleta egiten nuen, eta ba, izan nuen irakaslea nahiko Zer? pertsona gaiztua. Bai, Zela esan, horrela utziko dugu. nahi nintzen buruan, ez Bai, gaiztua. ez, gaiztua. Katxi la mar, Eta beti zebilen, ba, hor tripa sartu, ipurdia sartu, eta ba, nik beti pentsatzen nuen, ba, dantza ez zala niretzako espazioa edo nire gorputzerako, ba, ez dakit, zerbait, ez? Bai, hori sentitu arazi gaizto horrek esango genuke, ez da? Bai. Eta ba, urteak pasa ahala, azkenean konturatu nintzen, ez zala bakarrik. Osea, hori ez zitzaidala bakarrik niri gertatzen, baizik eta ba, emakume askori gertatu izan zaigula, ez? Sentitzea, bueno, ba, lotxa, beldurra, besteek gure gorputzarekiko daukaten begirada hori, ez? Eta zerbait kolektiboa zela, ez bakarrik pertsonala. Eta orduan, hori gehi, dago esaldi ospetsu bat, berez esaten dute Emma Goldman anarkistak esan zuela, baina ez dago argi, eta da, ezin badet dantza egin, ez da nire iraultza, ez? Eta horrek nolabait, ba, lotura daka ere emakumeen parte hartze politiko edo kulturalarekin. Eta ba, bi arlo horietatik dator kanta, eta ze, ba, hori aldarrikatu nahi izan dut, emakume guztiok edozein munduko edozein txokotan, edozein dantza edo musika estilotan, ba, dantzatzeko, Aurre aldala egin eta bai, goxatu eta zure hori da, era egin esan duzun bezala, ez da? aske dantzatu, bakoitzak daukan ezagutzarekin, nahi duen bezala, lotxarik gabe eta beldurrik gabe, eta bai, hori da kantaren ideia. Eta gaina lotxarik gabe, eta gorputzak eskatzen dizuna, eta esan duzuna, goxatzen hor bea, ez da? Azkenean, kanpokok ze pentsatzen duten da, ze aidian goxatzen, ba, bueno, Ba, hori, oholtza baten gainean baldin bazaude, beraientzako dantza egin da goxatu arazten, ba igual kritikatu ahalko zuten, komila tarten. Baina zutzako ari bazea dantzan, ez da? Bai, hori da, ba, hori, ez, pixkat pentsatzeari uztea, ze besteek ze ari dien gutaz esaten edo gutaz pentsatzen eta Hoi zenbat da on bizitzan da zenbat egon dan, da ze hori gainetik kendu egin behar dugu, ez da? Bai. Nik pentsatzen danian, gainea, eh? Bai. Baina askotan bai, hau hola itet, ba, ze esango guen, hau beste hau, a ber ze esango dien. Hau ni honekin enuan ere herrira, jope. Ez da? Bai. Ez gea aske, ez da? Ez, eta bueno, ba, hortik dator ideia. Eta bideoklipean ere. Hainbat emakumeren parte hartzea bilatu genuen, hain justu horretarako. Adin ezberdineko emakumeak, gorputz ezberdinak, eta denak elkarrekin gozatzen, ahizpatasunean gainera, bueno, bideoklipa grabatzea oso polita izan zen, Nerea Gaduk zuzendu zuen, eta Errenteriko Herri Arte Eskolan grabatu genuen, eta egia esan, bueno, goiz oso polita izan zen, oso ondo pasa genuen, eta ba, bueno, nire ustez, edo espero dut behintzat, bideoklipak hori ere transmititzen duela, eta Bikain, bikain. Eta adibidez, Bai. hor bideoklipak letra bat jartzen duzunean, Marina, oso erresa da jendiai mezua garbi eta argi iristia? O askotan entzuten deu eta bakoitzak gure pelikula egiten deu? Ez dala txarra igual, baina Ba, segun, neri kanta batzuetan bai gustatzen zait argi eta garbi esatea nondik jaio den kanta, ez? Bai. Eta honek azkenean badauka, nire ustez, mezu politikoa, baina igual egongo da norbait, ba, beste bere ildo modura batetik harrapatu duena edo Bai, eta bueno, ba, ez da txarra ere, azkenean nire ustez abesti bat publiko egiten denetik ja ez da bakarrik zurea, ez da bakarrik sortzailearena, denona da pixkat, ez? Ja. Entzuten duten guztiena da, eta bueno, ba, niretzako polita da ere. Bakoitzak bere esanahia hartzea eta Bai, eta segun ze bizipen eukitu zu bizitzan o zure Bai. guztion, ba, igual alde batea jute zea o bestea jute zea, ez da? Bai, guztiz. Ondo. Bai, que bere gauza polita, horrek bai, ez da? Bai, niretzat bai. Bai. Gero egia da, ba, bueno, horrek ere ekar dezakeela batzuetan kanta batzuk, gaizki ulertzea edo gaizki interpretatzea, ez? Eta, bueno, batzuetan kontuz ibili beharra dago. Bai, hori da. Baina orokorrean Bueno, eta diska berria, aurrera begira, hor ikusten da zu al zea argazkikoa bata bestie begira da ona. Bai. Porque aurreko diskan zu ateatzen zinan pasian, lore Bai. batzuekin ez banaiz nahasten. Itsasoan, Itsasoan, bale, bai, bale. Pixkat estetikarekin hautsi nahi izan dugu, ze disko honetan aldaketak datoz. Disko hau ekoiztu dugu, bueno, hasteko taldekideok sortu dugu, ez? Lehenengo diskoan taldekide guztiek ez zutelako parte hartu diskoaren sorreran, ze diskoa eta taldea batera sortu ziren, eta honetan orduan, bueno, ba, musikari gehiago daude, ekoizpen aldetik ere Uriol Floresekin egin dugu, eta, bueno, ba, beste norabide bat aurkitzen lagundu digu, eta nik uste dut nabaritzen dela, kanten estiloan, soinuan, erritmoetan, instrumentuen nahasketa horretan, bueno, nahasketa eta masterizazioa Beñat Igerabidek egin du, eta bai, kantek beste rollo bat dakate, eta orduan, ba, estetika aldetik ere saiatu gara pixkat aldentzen, itsaso eta natura, kutsu horretatik. Ona. Eta zenbat abesti daude bertan? 6 kanta daude. 6 kanta, bale. Bai, ez da oso disko luzea. Batzuk ez dut guen EP. Bai. Noiz da EP eta noiz da diska, zenbat abestetik aurrera Ba, nik egia esan ez dakat guztiz argi. Batzuetan esaten EP dutelako batzuk 3, 4 eta hola ukitzen ditu Bai, normalean, ez da? bai, batzuetan 6 edo 7 ere, Bai, baina, batzuek esaten dute kontua dela abesti kopurua, beste batzuetan diskoaren iraupena. Guk diskoa deitu diogu, baina, bueno, norbaitek EPA dela esan nahi baldin badu, ba, niri nik, berdin zait. Oain esatea, arri, iruditu Bai. zait, ba, hori, ba, normalen izaten da diska baten 8, 9, 10, 14, bai, ez da? Bai, bai, bueno, Bai. guk badazkagu kanta gehiago, baina gutxinaka iritsiko dira, orain 6 iritsiko dira. Ezberdinak dira beraien artean, bai, ze azkenean dantzaren iraultza, ba, pixkat, pop elektroniko edo elektropop batera hurbiltzen gaitu. Nabaritzen da nire ustez aldaketa edo eboluzioa aurreko diskotik hona. Eta Eta Marina, abesti o kantu guztik aldarrikapen badakae? Danak badakade mezuen bat? A ber, mezua bai, aldarrikapena, bueno, aldarrikapena igual bai, baina ez politikoa. Ez dakit, adibidez, Uhara ere joan den urtean aurkeztu genuela, diskoan sartu dugu, eta Uharak hitz egiten du, ba, amaitu den harreman bati buruz. Baina nolabait, aldarrikapena da, ba, bueno, nire interpretazioa, Osea, ze nik batzuetan ere kantak idazten ditut eta gero berrinterpretatu egiten dut letra hori. Eta nire kanta horren berrinterpretazioa da, ba, Imaginatu gainontzekoei, Ba, nolabait, onartu behar degula, ba, hori, harreman hori amaitu dela, polita izan dela, eta hein batean guregan jarraituko duela, baina hori ere, bueno, Kosta egiten zaigu hori batzutan, ez da? Bai, bai. A ber, geokoa izatea, baina momentuan, hola, Bai. Erlazio horiek bukatzen dianean, ba, gogorra izaten da batzutan, ez da? Bai. Normalian batentzako bestiantzako baino gehiago. Baita. Eh? Baita, bai. <laughs> Batzuk igual, iepa, aisi hartzeko baino bestiak, eh? Bai, horrelakoa da bizitza, baina bai, orduan, bueno, ba, aldarrikapena igual da, ba, onartzea, ez? Eta bizitzak aurrera jarraitzen duela, beste kanta batek ere harreman bati buruz hitz egiten du, badaukagu beste kanta bat, tratu txarrak jasaten dituen emakume baten istorioa kontatzen duena. Orduan, bueno, hor dago, eta niretzat diskoko kanta guztiak batzen dituen ideia da aurrera begiratzea. No. Dantzan, lotxak kentzen, gaizki egiten dizun hori alde batera uzten, baina aurrera begiratzea eta aurrera egitea eta Hori da askotan kosta ite zaigu eta bai, ikasi beharko gendun, ez da? Gaizki teizuna gainetik kentzen, baina batzutan, ez dakit, droga bezala dira gauzak, ez da? Bai. Baina, bueno, ba hori. Eta kantuan, adibidez, aurrera begira, danak idatzi zenitun, kantu danak martxan zeuden, da gero jarri zenion, diskai <laughs> izena, bai, ez da? Bai, baina azterketa, osea, edo ariketa hori saiatu nintzen egiten. Zein da, kanta guztiak batzen dituen haria, ze kantak momentu ezberdinetan sortuak daude. Eta argi ikusi nuen, ez? Gerora, berrinterpretazio hori egiten. Kanta guztiek, bakoitza bere moduan eta bere gai zehatza jorratuta ere, baina hori transmititzen dutela. Aurrera jarraitu behar dugula, badaukagula gaitasuna etortzen denari aurre egiteko, gure buruari ere aurre egiteko, parean dakagun horri begietara begiratzeko, eta gustatu zitzaidan ideia, eta hortik dator izenburua. Ona, ona. Bueno, lagunak, hementxe bagoaz, eh? Tomatia ondo birrinduta. Bai, listo, Azala ez? fin-finak, ezin hobe. Hone berotu dugu, zergatik berotzea komeni zitzaigun. Guain askatzeko garaian, beitu zazu, errez errez askatzen da horrela. Baina, bueno, guain askatuko ditut, pixkat epeltzia bestela erre ingo naiz. Hemen ere tipulina eta goxatzen dakau, eta ingo duguna da erreportai bat ikustea jungo gea. Primeran. Bale? Zumaiaino jungo gea, eta Zumaian dago Amarraz jatetxea, Artadiko auzoan, eta han janaria erreiteu gea, a ber ze prestatu diguen. Badaki zeo ze txingarretan, han dana txingarretan iteu gea. Kaixo, ni Ane naiz, Zumaien gaude, Artadi auzuen, eta hemen dago kokauta Amarratz jatetxe. Amarratz jatetxiek 2021garren urtin ireki zituen atiek, gero temporadatxo bat itxita egon da, eta 2025eko apirilien berriz ireki dut. Kontzeptu berri bat dauke, nahiz da lehenoko esentzien parte bat mantentzen, Oain eguneko menu batekin ju ez, bueno, eguneko asteko menu batekin, haste gea menu batekin asteazkenetan, eta menu igualakin bukatzen du astelehenetan. Asteartie itxita ukitze du, deskanso egite du, eta asteazkenin, hurrengo asteazkenin berriz beste menu berri batekin haste gea. Eta azkenin Amarratzen oinarrie da garai bateko andrak sukaldien aurreko mantala ibiltzen zuen garaira itzulera bat iti, ez? Azkenin Amarratzek esan nahi du karramarrue, eta izena jarri zikon, pentsatzen genulako atzea jun bertzala, aurrea jun ahal izeteko, eta orduan kontzeptu hori oraindik mantentzea, ez? Horren protagonista die egurre, iketza, batzako produktukin lana eitie, batzan daude fruta arbolak, lechugak, tomatiek garaiko gauzak, bai? Produktu oso xumi ibiltzea, baina elaborazioek dauke importantzia, ez? Garai baten bezala. Ogile etxin itea egunero, orduan itzulera hortan, ez? Atzea buelta hortan bai dauke hasierako Amarratzen esentzi hori. Plater bat sukaldauko deu, bale? Amarratzeko oso plater tipikoe dala esango nuke, eta dauzke produktu oso xumiek, baino oso asko ertetzen plater bada. Da, baratzeko berdurakin indako pisto bat, pixket ketu iten ditugu berdurak, piztu aurretik, eta gero garbantzuek ite ditugu parrillan. Orduan plater osua izango litzake parmentier kremoso txiki bat jartzen dugu azpian, gero pistue eta gero garbantzuek gainean. Ingo deuna da lehenengo, piztuentzako berdurak txikiu, berdura piztu egiten jarri aurretik berdura horiek parrillatik pasauko ditugu, ke zapore hori hartzeko, eta gero ingo dugu pisto tradizional bat, etxin indako tomatiekin, eta eukiko deu, guk eukitze deu beti, zuen gainien bastante denbora. Osea, hemengo kokziluek oso luziek die. Ni berez naiz filosofian lizentziau eta antropologian lizentziaue. Gero egin nun berdintasun master bat, eta berdintasun teknikari nintzen, eta bueno, nere lehenoko bikotiek jatetxe bat, bueno, sukaldari esan, jatetxe bat iriki zun, da orduan laganun, ba, bueno, ba, nere bai, oinarteko ikasketak, ordura arteko ikasketak, ba, jatetxe baten lanin hasteko. Orduan ikusita, ba, jatetxe baten egiten nula lana, nintzen gastronomiko master bat itea, Karlos Argiñanon eskola, eta egin nituen praktikak Etxebarrin, Bittorrekin, Etxebarrin Axpen. Eta da, ofizio zahar bat, eta gustatzen zat lana itia ofizio baten, osea, ez dakit, bai, ofizio baten. Nei gehiena gustatzen zat 36 eitie, 37 goizetan etortzen naizenin oten naiz bakarrik, da 37 eta zue piztie, eta hemen eotie, ba, parrillan eotie eta zuekin lan eitie, hori da gehiena gustatzen zatena. Garbantzuek lehenu daude egosita, orduan salda hori te dugu gorde, gero garbantzuek hidratauta eduki ahal izeteko. Parrilla marratzen importanti da, ze dana menudan aitea parrillatik pasatzea bakarrik egite deula behien, brasan gainien dana. Bai, ba, ibiltzen ditugu tresna desberdinen, ba, bueno, koladoriek, sartaiek eta hola, ba, horrek ematigu, horrek ahalbidetzigu, itie garbantzuek, azelgak, bainak, kalabazinek eta dana parrillan. Ba, platera montauko deu, bale? Alde batetik dakeu parmentierra, toke cremoso, emate jona, beste alde batetik dauzkegu garbantzuek lehenengo egosi, gero parrillatik pasau eta gero bere saldatan hidratatzen dituguna, eta gero bukaeran dakeu piztue egon dala denbora asko asko egurren gainien iten. Eta batzatik hartu deu albahaka, morie, kasu hontan, emango jola, ba, bueno, ba, kolorie eta freskotasuna. Eta gaur, plater honek, amarratzen bertsio gehiago badauzke. Gaur adibidez menuen hau badao, baino garbantzun partez bai, baratzeko azelgak parrillan pasautare beste plater bada. Plater igualan beste bertsio bat. Bilek daude gaur menuan. Hau da Amarratz jatetxie, Amarratz jatetxeko proiektue, hemen gure platera bukauta, etorri nahi duzuenin gure menue jatea, eta on egin, eta aio. Aupa Ane, gora Amarratz, eta aupa Zumaia, eta ze arrazoia, nola esan dune Amarratz karramarrua, batzutan bide ona harrapatzeko pixka atzera egin behar deula, gaur egun harrapatu dituen bideakin, eta ai ama, ze gauza onak dituzuen bertako ogilea, dana txingarretan, hoi da pulamentua, jarraitu horrela, eta besarkada bat Ane, ikusiko gea. Bueno, gurian jarraitzeko hau, tomatia murriztuta dakau hemen, botakoet bertara, bueno, lehendabizi perretxiko batzuk bota behar ditut, eta honei ere mamila atako ditut. Atako al diozu mamila o perretxikoa moztu, zen nahi Nik jozu? perretxikoak. Perretxikoa moztu, bale. Garbitu egin behar da hurrena pixka bat, lokatzak endu Bale. bale. Emango dizut, beitu, eh? Hemen papeltxo bat emango dizut. Bale. Eta ingo deuna da, eze puntu bat jarriko dugu. Ados. Eta gehiegi ez zaio jarri behar, porque ez dela puskatu ditu Bai. zaigo Ne, papera, eh? aitonak harrapatzen zituen, bueno, harrapatzen, Bai. hartzen zituen perretxikoak ez zian irakatsi nola bilatu, hori pena izango da beti. Nekatxiz la mar. Baina bai esaten zuen uretatik ez pasatzeko Ez, eta beste hauek esponja bezala dira eta harrapatu ditugu mm Orduan hemen dakaen lokatz pixka eta bolak kendu, aldan neurrin. Eta Eta gero ja, laukitxotan ingo dugu, edo zuna esan bezala. Ingo deuna da, bai, erdiakin nahikoa kasu, bale? Hiru perretxiko eta hiru perretxiko. Eta hiru perretxiko horietako txapela bat, politena, gorde ingo dugu, gero esan dugun xabletan jartzeko gainetikan, bale? Bale. Venga, hoi zure kontu, eta nik honei mamila ateako jot. Eta aldi berian jarraitu behar dugu hemen, ba, sukaldiaz gain, mingainei ematen. Zein izan da, abesti bereziena diska honetan? Jo, ba... Hoi zaila da esatia zela, aita o ama, ze maite zu gehiago? Claro, es que nik konposatu ditudanez, zaila da esatea. Baina, bueno, niretzako dantzaren iraultza bada, ez dakit, nere barrenetik atera zan zerbait, nik neuk sentitzen edo bizi izan dudan zerbaitengatik, baina baita, lehen esan dudana, ba, azkenean emakume gehienok pasa dugula noizbait lotxa edo ez gehala ausartu, dantzatzera, ba, beldurragatik, lotxagatik eta bai, niretzako seguruenik hori da bereziena. Baina, bueno, guztiak ditugu gustoko. Gizonezkoak bai batzutan lotzatu ite gea, eh? Gehien bat gerrilla ondo moitu berdin dagoela, eh? Ni horietakotan. Bai. <laughs> Bai, bueno, gainera esaten da Euskal Herrian ez dakigula dantzatzen, eta ez dakit zer, baina bueno, nik uste dut arrazoi ezberdinengatik datorrela Bai, baita ere izan laike. lotxa hori. Ez, eta edo, bueno, diskotekan edo tabernan zaudenean, ba, zenbat emakumeri gertatu zaie zerbait, ez? Gizonen bat hurbildu dala Behar ez dan bezala. Hori da, Bai. hori da. Orduan, bueno, ba, hortik dator ere. Dantzatzea, beldurrik gabe, lotxarik gabe, aske eta libre, eta munduko txoko guztietan, eta hori. Bai. Bikain, eta bestetatikan, a ber, baten bat aipatzearren zertaz dijoan. Ba, badaukagu bat, Nola izena dute adibidez? Il Dolce Far Niente deitzen dana, italieraz da, Vale. Ah, beti dakazu hor italiar kutsu hori, ez da? Bai, hori, bueno. Aurrekoan eba zeneukan, ez da? Bai. Epala. Ba, azkenean hori duela urte batzukan bizi izan nintzen, eta italiera ikasi nuen, bueno, niretzako Sizilia oso lurralde berezia da, eta nolabait aurreko diskarekin ildoa jarraitzeko ere, ba, oraingo diskoan sartu dugu kanta bat euskaraz eta italieraz dena, hori Il Dolce Far Niente. Vale, eta zer topatuko dugu bertan? Ba, Il Dolce Far Niente da, italieraz Il Dolce, hori zein nahi du esan, zehazki? Bai, berez da nolabait, ezer ez egitearen gozotasuna, ez? Gauza ona. Da, bai, italieraz dagoen esaera bat, asko erabiltzen dana, eta nik bereziki gustuko daukat, ze, bueno, pues badakigu azkenean, gaur egun, que si kapitalismoak, produktibitateak, FOMOak ere, ez? Ezin degula ezer galdu, ez Bai, bai, ezin dugula pantailak, une oro, beti egon Bai, behar edo gala. ekitaldiak, kontzertuak, Bai, bai. Futbol partidak, denetarik, eta inoiz ezin dugula ezer galdu, beldur hori, dakagula. Eta niri ere kostatzen zait. zait. Zure bola bizitzia, ez da, Bai, esaten bai, venga, eta nerea nijoa. neri kostatzen zait, ez? Beti nabil gauza pilo bat egiten eta leku batetik bestera ezin geldi egon eta orduan, ba, bada ere nire buruari oroitarazteko, joe, ba, gozatu behar degula, ba, lasai belarretan botata edo sofan botata edo Askotan gertatzen da abeslari holakoak seguru. Esaten dan bezala casa herrero cuchillo de palo, zuek idatzi, zuek kontatu, eta gero, txak, zuek ere hanka hortxe sartu. Ba, Eh? a ber, ba, nire kasuan Hombre, behintzat bai. ja, egin badezu abestia ja zeo zergatik Bai. da, ez da? Bai, hau ere beste aldarrikapen bat da. Ba, ez da. <laughs> Ba, nolabait hori. Jo, batzutan, ba, ez dagoela ezer egin behar, eta, jo, ondo dagola. Dudik gabe. Ez, Hori nere bikotek Natalik askotan esate, jo, pe, ze batea behar da kalea beti egunero, gaina bea etxean gustatzen zaio, tia jaieguna, lasai ez nago etxen geldiu, eta emateu, ez bazea etxetik atea egun bat, ba, eguna galdu ezula alperrikan, ez da? Bai, bai. eta, ba, bueno, ba, askotan, ba, beste lasaitasun punttu batekin bizitzia ere komeni zaigu, ez da? Esatezu, gaur hartuko dut etxean eoteko familiekin deskantzatzeko eta lasai eoteko. Bai, Ez ze bestela hori, eske badirudi produktiboak bai, izan behar eguzkia gehala. ateatzen bada, nia, ja ezin dezula geldiu etxean, edo ez da, askotan desiatzen, aber ekaitza etortzean, ez ateatzeko, ez da? Bai, bai, eta egia esan hori, esaera hori asko gustatu zitzaidan, ezagutu nuenean, eta kanta nahiko automatikoki atera zitzaidan euskeraz eta italieraz mezu hori bidaltzeko, eta ba, bueno, Euskal Herrira eta euskarara ere Il dolce far nienteren esanahia, ba, saiatzeko gurea egiten. Ona, ona. Bestia bestien bat, aipatuko zenun, o danak ezin dugu aipatu, jendeak entzun egin behar du ere bai, ezta? Bueno, jendea gonbidatu behar dugu entzutera, plataformetan dago eta diskoa ere salgai daukagu. Baina bai hitz egin nahiko nuke Hotza izeneko kantari buruz. Hotza konposatu nuen nik, bai, pixkat motel noa, Joseba, Oso ondo sentitzen zoaz, oso ondo zoaz. Nik hartuko dizu perretxiko hauek. Vale. Beitu, hauek joango zea puskatzen gero ora. Horiek gaina garbitu dituzu eta nik moztu ingo ditu guain. Vale. eta hauek mozteko, hau trompetas de la muerte deitzen dira, eta hartuko dituzu goitikan eta tiratxoak ateako dituzu Vale, hauek ez dira garbitu behar? Ez, pasata daude eta nahiko garbi daude. Vale, primeran. Lokatza gehiago ukiko bazu, esango nun. Eta hau txapela Vale, gordeko dugu, bai, lehen esan duguna egiteko, bale? Oso ondo. Venga, hementxe, hau moztuko ditut, eta Vale. barroa. Ez dakit moztu indizu, zerrekin egina. Lasai, ba, Hotza izeneko abestiari buruz Vale. ari nintzen. Bueno, ba, baita bakoitzak ulertu dezala nahi duen moduan, edo inspiratzen dion moduan, baina badator nolabait, ba, nerabe baten bizipenetatik. Ze galduta sentitzen garen 15-16 urte dauzkagunean, eta Bai. Ze ez dakit ez geala, osea, sentitzen degula jendeak ez gaituela ulertzen, eta bai, pixka bat hortik Ez dia dijoa momentu bestia. errezenak egia esan, gaina usten dezu handia intzeala, baina handia zu, baina handia dia, bestiak ume ikuste dituzu, da momentu bat hola... Bai, gogorra da. Bai, Gogorra da, eta bai. nik uste dut Kanbio asko, Bai, nik uste gorputzan, dut nerabeekin bizitzan, ez lanpostutan, geala, bai. o, ikasketak, eskola saldau, ez da? Bai, nik uste dut nerabeekin oro har oso zorrotzak geala, eta eskuzabalagoak izan behar geala. Ze denok izan gea nerabe eta denok dakigu zer nolako bizipenak dauden garai horietan, ez? Baina hor triste da, ba, gero bakoitzak teoria desberdina aska, ez da gogor egin behar zaio, gogorra izateko biharamunean eta, baina azkenian, segun ze pertsonalidad dakan, ba, igual itxitea eta zapuztu itezu bere bizitza, ez da? O, o, ez dakit, lagundu ez behintzat. Ez. Baina, bueno, eta, ba, kantak pixkat hortik eramaten gaitu. Ba, hotza, hoztasun horretan bidea egitea eta bizitzan aurrera jarraitzea. Bikain, ze gustua nago lehendabiziko ontxo hauekin, ze gauza txui, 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 ja, goxua, oh, ederra. Uste zait gaina baitu, zu probatu zu ontxo bat gordinik nola zekola? Bai, lagun batek Bai. entsaladan egiten zuen. Vale, eta baitu, ba, eske horrela, ni aurrenengo onddoak eta ale bai, lehendabiziko onddoa ikusten denean mendian nola gelditzen naiz aurrean, oh, ai, ze gauza ona. Zaporea aldatzen zaio izugarri. Gordina egonda edo Suabia dia, hola, bai. eh? Nik nahiago gaitut horrela, kozinatuta baino. Gero gainetik ere bai jarriko diogu hola gordinikan xafla batzuk jarrita. Beitu hemen ja perretxiko dazkau, perretxiko hauek bai botako izkio, eta egingo deuna da ja hemen. Tomate mota eta murrizten utziko dugu. Murrizten, murrizten, arroza bota baino lehenuo, hau dena ondo ondo nahastu behar duta. Venga, hau listo, hoi listo, eta egingo deuna da, beitu, tomatia moztuko du. Bai. Zuk hartuko zu hemen tomate lehorra. Italian asko jatea tomate lehorra ere bai, nik, ez da? Beti hemen aurkitzen ditudanean beti erosten ditut. Pizzari botatzeko, entsaladari, bokatetan, Bai, denetarik. jartzen zu gazta urdina, horietako bat, eta antxoia bat, buah, ja, egiten zu kriston pintxua, ez errin gabe, eh? Bai. Luze edo karratutxoetan ere. Ba, nahazuna, makiltxotan, venga, ba, makiltxotan ingo dugu. Bilok berdin egiteko. Holaxe, makiltxoakin da, listo. Bueno, eta kontzertuak, bai, esan dezu diska, plataformetan, ni pentsatzen zuzenekotan irrikitan egongo zeala ateratzeko diskakin, ez da? Bai, badakagu kontzerturen bat, gure sareetan partekatzen gabiltza eta webgunean ere, eta egia esan, ba, gogotsu, diskoa zuzenean partekatzeko, ze kantek, bueno, kanta hauek nik, bakarlari bezala ibiltzen nintzenean ere, kanta batzuk jo izan ditut, edo, bueno, ba, sareetan partekatu nituen, eta orain, ba, azkenean kantek beste, doinu batzuk edo beste soinu bat, hartu dute, eta, ba, egia esan gogoz, jendearen reakzioa, ikusteko eta jendearekin partekatzeko aurrez aurre. Zenbat jenden artean eseitzen zeate eta erabakitzen zu hori? Porque askotan buru asko hobi izatea, baino segun zertako, ez da? Bai, Eh? ba, segun ze erabaki mota. Ez hori batek esaten zuen, ez dakit honean etorri zen, norbaitek beti abeslari batek bai esan zula, ez dakit nonbaiten entzun nion, esan zuen abeslari bat irauten dula denbora asko talde baten, beak nahi du egiten da honian. Danak ezin du nahi du nahi. Baina adibidez idazten duna, jartzen duna, ia esan, ostras, ez dakit, sukaldari buru bat bezala, ez da? Etorri behar da taldea pixka eta atzetik, ze hasten bazaizkizuek gehiegi mareatzen, Bai, a ber. azkenian, aio, bela jo, eh? Niretzako da, nik, taldean dauzkagun pertsonek asko dakite eta kantak izugarri aberastu dituzte, baina bueno, nik nire lerro gorriak ere Jarri dituzu. batzuetan jartzen Egin ditu. behar dia, jarri behar dia Bai. bizitzan. Bai, orduan, bueno, ba, hor da, azkenean adostasun batera iristeko saiakera hori egin dugu, eta, bueno, ni oso pozik nago emaitzarekin, eta jendeari gustatzen ari zaio, hortaz, ba, pozik. Bikain, bikain. Bueno, lagunak, beitu hemen, eh? Ze sustantzia daukagu hemen. Bai, itxura ederra. Arroza egiteko, eh? Utziko duguna hau dena ondo ondo murrizten. Bueno, ondo, ondo, behintzat pixka murrizten, lehortzen, gero esan duguna piperra eta soja botako dugu, arroza, lau buelta eman, eta ia salda botako jo. Eta bitartean joango gara Kafelbagon. Ikusiko zue, ehundoko kofiak egiten ditue bertan, eta han badago artista bat asko ezagutzen duena eta kafiaz asko dakina. Goazen bertara eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba. Honorio eta Ainhoa gara. Neri ja ezagutzen doztezue Try Coffee Roastersetik, baina gaurkoan Kafe El Vagonera ekarri zaituztet. Café El Vagon eskina egiten du Sierra de Andiarekin eta Duque de Wellington kalearekin, eta Lakua auzoan kokatzen da. Kafetegiak 24 urte daramatza, kafe ona zerbitzatzen eta baita bere janari goxoekin. Eta momentu hortatik, joan da evoluzionatzen eta baita esperientzia ahaztezinak partekatzen bereien kontsumitzaileekin. Café El Vagonen inspirazioa dator Euskal Nafar trenbidearen oroitzapenengatik, tren estutxo bat eta txikia zena eta horrela komunikazioa azkartzen zijoan eta hortik dator beraien inspirazioa, espazioa bagoi baten itxura du, bai kanpotik eta bai barrualdetik, bere dekorazioa ere maletekin, bileterekin eta horrekin tradizioa jarraitzen du eta beraien kontsumitzaile tren baten barruan daudela kafe on bat kontsumitzen, hori da transmititu nahi duena. Kafetegia kafetan espezializatua da, Try Coffee Roasterseko kafeak erabiltzen ditu eta baita ere te eta infusio aukera zabala dago ere, aukera horretan barne dugu, hau da matcha latte, pink eta kurkuma latte, honek gaur egun asko ja ikusten direnak eta jende askok eskatzen dutena. Eta baita egunerokotasunean aurkitu ahal dituzu etxeko goxoak eta hainbat pintxo ezberdin etxean eginak ere. Café El Vagonen istorioa jakin eta gero Honoriorekin goaz, berak espezialitateko kafe goxo bat egingo digu. Kafe jamaikar bat prestatuko dugu eta horretarako beharko duguna da kafe likorea, kafea eta nata. Eta gero dekoratuko dugu kanelarekin eta txokolate birutekin. Gaurkoan elaborazio jamaikar hau ondo datorkigu normalean atsaldetan edo gabetan hartzeko, edari goxoa, baina baita digestiboa da eta azkenean tradizioz geldatu da Café El Vagonen edari bat goxoa eta baita kafe zaporearekin eta baita atsalde eta gaba parte hortan oso ondo sentiarazten duen edari bat delako. Honetaz gain be, topatu ahal ditugu kafe espezialak, ezberdinak, bai alkoholakin edo alkoholik gabeko kafeak non disfrutatu ahal duzuen kafe goxo bat, kafe zaporearekin, baina baita beste zapore ezberdinekin ere. Eta amaitzeko nata. Erabiltzen gabiltzan kafe hau Try Coffee Roastersetik dator, gure fruta freska kafea da, arabika aleak dira eta honek ematen dio elaborazioari identitate punto bat eta baita zapore ikusgarri bat. Eta marrazki baterekin bukatuko dugu zizne baten itxurakoa. Kafearen mundua asko evoluzionatu du eta gero eta gehiago kontsumitzaileek eskatzen digu gure kafeak marrazkia edukitzea eta hori balore gehiago ematen dio elaborazioari eta baita kontsumitzailea asko eskertzen du. Hemen daukagu gure kafe jamaikarra, baina Café El Vagonen hainbat kafe espezial ere aurkitu ahal ditzakezu. Gonbidatzen zaituztegu Café El Vagonera etortzen eta gurekin bidaiatzen. Agur! Agur! Hau, pa bikote eta gora ondo indako gauzak. Ez al da erra, eh? Nolabait jote zen kafe bat funtsamentuak egin ditizuen da, eh? Alde erra daka, egia esan. Mila esker, jarraitu holako gauza goxo egiten, eta gu danoi goxatu arazten. Bueno, eta gu gurian jarraitzeko, beitu hemen, Marina eta biok deun hemen, eske honekin, ez dakit, kaneloi batzu betetzeko, lasaina bat egiteko, o arrautza proiektu baten ondon jartzeko, ederra egin deuna. Gaur erabiliko dugu hau arroza egiteko. Eta arroza egiteko, Marina botako jo, pixka piperrautza, soja, arroza, lau buelta eman, eta ja saldakin nijoa bertara, bale? Ze pena telebistetara ez dela usaia iristen, bai, eh? egia da, egia esan. Oh, ze gauza ederra, ze gauza ederra. Bueno, Marina, irrikitan gaude zuri bai entzuteko. Ze abestuko iguzu? Abestuko dut lehen aipatu dudana, Il Dolce Far Niente, ze aurrekoan egon ginenean, taldekideekin Iñaki eta Iñakirekin egon nintzela, anime perdute jo genuenez euskaraz eta italieraz, ba bueno, tradizio bihurtu dadila, hona etortzen naizen bakoitzean euskaraz eta italieraz abestea, eta Il Dolce Far Niente joko dut. Tutto bene bambino. Bambino no, ne, bambino mutila da. Bai. A ber nola da, ondo esateko. Bambina, baina bueno, ragazza. Tutto bene ragazza. Ale, ale. <laughs> Hori frantsesa izango zan, ez da? Bueno, ekin nahi zunean, irrikitan gaude, Marina. Primeran. Oh. Lasai, bizitzen ez banaiz zer da bizitze hutsa. Kanpotik igarri egiten da lokiko zaina lehertzea duzula. Zaunka, urduri zaunka plazera dena ahaztuta. Aldarrikatu nahi dut ezer ez egitearen gozotasuna. Voglio soltanto aria, godere il presente, amare, ballare con il dolce far niente. Sorridono il cuore, le labbra, il ventre, mentre tu vai veloce, io faccio pausa sentendo ogni odore con il dolce far niente. Kaixo, gizarte gaixo honi hobe esatea agur. Aspaldi barneratu dugu ideia beraz zoriona gailur. Zaindu, elkarri zaindu buruak aske aldakak hainbeste. Hedonismo ardatz, zertarako izango zatzeko ez bada. Voglio soltanto aria, godere il presente, amare, ballare con il dolce far niente. Sorridono il cuore, le labbra, la mente, mentre tu vai veloce, io faccio pausa sentendo ogni colore con il dolce far niente. Il dolce far niente. Il dolce far niente. Ona, Marina, ze ahots goxua eta ze ondo abesten dezun. Eskerrik asko, Eta, Joseba. jore, bai, ze ondo dena. Eskerrik asko, ohore handi bat izan da, zuri hemen entzutia. Gauza bat falta zaigu hemen, gaurko errezeta eta plateraratzeko arroza egin behar zaigu. Osea, que arroza egitean, guantxe gaude, minutu terdin, hau platerarat. Bueno, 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 nola krematu deun, krematu ez, zeatikan horrek urina beharko zu, nola egin deun arroz caldoso deitzen dana. Eta hemen ingo deuna da, ba, hemen zerbitzatu. Hor hasieran utzi salda soberan pixkat, baina gero botatzen, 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 dana bota jo eta azkenian. Zu arroza zalia al zea. Oso. Oso, eh? Oso. Bai, arroz bai. ona gauza ederra da egia Bai, esan, eh? arroza, eske gainera kultura guztietan dago, ja ez, eta Eta hola, pulamentu egin da honian, eh? Hombre, arrotxo Bai. ila tomatea eta arrautzakin, bai, eh? Baina Baita, hola, ja, baita, eh? bai. <laughs> Bueno, hemen txegoen jarriko xio, perretxiko hauek, esan dezula ere bai, gustatzen zaizkizula hola Bai, jo, ze itxura. Ontxuan txapela, eta amaitzeko prestatu deun perexil olio hau botako dio. Joseba, ni gero etxean saiatzen baldin banaiz horrelako gauzak egiten, Bai? ez naiz egiten hain ondo geatzen, eh? Benetan? Bai, jarriko nuke bakoitza alde batera edo auskalo. <laughs> Ez, ba, hombre, nire gitarra uste tenian ez zait batez ere ondo ateratzen, eh? Hemen bakoitza berian ibiltzen. Hori da, hori da. Ez, baino, aurrenengoan igual ez zaizu atako, baino Marina, behin da berriz egiten bazu, Saiatzea da kontua, ateakoa ez? bai edo bai. Ni hoi Oso jende ondo. esaten, nik lasaina ez dakit iten. Claro, behin indezu eta ez zaizu atea. Hirugarrenean Hau, igual ja bizikletan hobeto. ibiltzea bezala da, Hori da. o danian bezala. Behin da berriz inezkeo, gero nahi gabe ateatzea. Bueno, hemen dakazue gaurko arroza, eta Marina, mila esker etortzeagatik, Zuri, Joseba. mila esker. Guri holako kantu polita egiteagatik, bueno, gu danoi, eta jarraitu goxatzen, eta hurrengo kontzertuak ze sare sozialetan nola sare topatuko sozialetan, dugu? Instagramen Aria Musika gea, webgunean ere ariamusika.com, eta plataformetan entzun daitezke abestiak, diskoa eskuratu ere fisikoki, osea que, bueno, ba, irrikan jendearekin partekatzeko. Eskerrik asko Marina, eta zuei ere bai hor egoteagatikan. Egun ona izan lagunak. Aio! Agur.